Amane, Zer? oraindik etzan da. Aizu, utzi bakean. Atxeden hartzen ari naiz. Amane, ahaztu zaizu. Zer? Gaur lagunak datoz etxera. Ai, ama. Amane, beti berdin. Markatu. Zein da plana? Afaltzea, Noiz? 8:30. Tafaria? Ba ez dakit. Piper beteak? Amane, ez daukagu denborarik. Zordu da. 7. Eta zenbat gonbidatu dira? 4, Amaia, Idoia, Markel eta Miren. Bueno, tortilla batzuk eta kitxo? Ados, erosketak egingo ditut. Dutxatu eta maila jarriko dut. Amane, dutxa azkarra, Bai, segi. Ardoa erosi, Ardoa, Bai. eta pazientzia ere erosi. Ai, segi, neska.